lau puntu eta bost puntu, eta bosgarrena erreguek eta galderak. Lehenengo 3 puntuek komisiotik paseta dauz. Gero bestie da dekretuana, laugarrena eta bosgarrena, erreguek eta galderak. Hasiera mogotzako. Lehenengoko puntua, behin-behineko langileentzat gordetako lanpostua sortzea, prentza eta komunikazioko arduraduna eta alkatetzako idazkaritzan ordezkapenak eitzea. Proposamena irakurriko dut, era laburtuan. Hurrengo erabakia proposatzen da. Lehenengoa, prentza eta komunikazio arduradunaren lanpostua sortzea, behin-behineko langileentzat izendatuta dagoena, erregimen eta ezaugarri hauekin. Zeregin nagusia, gobernu taldeari aholkularitza eta laguntza ematea hurrengo arloetan, komunikazioa, web edukiak, sare sozialen kudeaketa eta antzekoak. Era berean, alkatetzaren idazkaritzan beharrezkoak diren ordezkapenak egingo ditu. Dedikazioa, 100.000 lanaldi osoa eta soldata 38.990 euro urtean gordinak. Bigarrena, aipatutako lanpostua, lanpostu zerrendan eta udal plantillan txertatzea, horretarako behar diren egokipenak eginda. Hirugarrena, aurrekontua onartzeri dagozkion tramiteen mende jartzea espedientea eta horretarako 15 eguneko jendaurreko erakustaldia irekitzea. Epe hori igaro eta alegaziorik aurkezten ez bada, erabakia behin betiko bihurtuko da. Laugarrena, akordio hau argitaratu Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean. Arratsaldeon. Bai, hemen konfiantzazko lanpostu bat sortzeari buruz gabiltza. Gu beti esan izan dugu lanpostu hau komunikazio arduradunarena, gobernu taldearen komunikazio arduradunarena horrelako postu bat izan behar dela, eta behingoz edo askotan eskatu izan dugun eta gaur onartuko dugu, gu horren alde gauz, baina badako puntu txiki bat eta horretik abstenidu ingo gara eta azalduko dut. Gure ustez, Gernika Lumoko herri baten moduko herri bateko udal RPT-an perfilatuta egon behar direz lanpostuak eta guk uste dugu komunikazio arduradun batek etorkizun baten behintzatu euki beharko leukela euskeraz ondo komunikatzeko gaitasuna, euki aldeu perceptibidadie luzatuta pertsonari aukera emoteko behar dan maila lortzeko, eta horretik, nahiz eta lanpostuagaz ados egon, eta erabiliko dan formula kontrataziorako ados egon, abstenidu ingo gara arrazoi horregatik. Ni bakarrik esan, lehen azaldu du zelan haiek esan ona. Hau ez dela postu fijo bat. Ze, karo, oin momentu honetan, itxen deuen lana. Bai, izelei mendik hile batzuetara, edo urte betera, ez dati, holako bat barin beste perfil bateko persona babida, beste gauze batzuk itxeko. Osak, ez talez lan postu fijo bat, horrega etxik ez du eskatu esan. Eta ganera, gure idea esan izen errepeten barruen imintzi, kontratuek eitzi baino, oin arte eitzin izen den moduen, baina oin legiek aldatu indirelez, eta itxilez errepikatu kontratuek epe badeke, urte betekoa edo ez emadan, eta itxile errepikatu eta horrega etxik etxen dugu, hau. Estatzen lehenko moduen jarretxuko den duen. Euskatzera pasatuko gara. Aldeko botoak, esesko botoak, eta abstentzioak aurrera ateratzen da. Bigarren puntua, Urrimendiko ordezkarien izendapena titularra, Lourdes San Severina eta ordezkoa Alberto Azueta. Irakurriko izue gure baduzue. Bazten proposamena, bebaiera laburtuan, urrengo erabakia proposatzen da. Lehenengoa, Urremendi landa garapenerako elkartearen zuzendaritza batzordean urrengo udal ordezkaria izendatzea, Lourdes San Severino Erdaide eta horren ordezkoa Alberto Azueta Gandarias. Bigarrena, Alberto Azueta Gandarias jaunaren alde 2019ko ekainaren 28ko osoko bilkuraren erabakiaren bidez egindako izendapena
errebokatzea, eta hirugarrena, erabaki hau interesdunei jakinaraztea eta dauzkion errekurtsoak eskaintzea. Laugarrena, erabaki hau urremendi elkarteari jakinaraztea, jakinaren gainean egon dadin eta dagozkion ondorioak izan ditzan. Bueno, gai honen gainien, goin hilebete dogitzi hau, engen duen berbazkorren berdintasunaren ganien, ez da. Bueno, urremendiko zuzendaritzak, sandozku, hori berdintasuna paretu eitzeko antrak eta gizonak, eskatu duzku ia, antrazkoa izendatuko badugu. Exue Alberto egondalen, Alberto jarraitzuko deu, da hori berdintasuna hori betetako, eminduku Lourdes, eskaera zuzendaritzak egin debelako urremendik. Da beste motiborik ez da, hori zeda motiboa bakar. Buskatzera pasatuko gara, aldeko botoak, esesko botoak, eta abstentzioak, aurrera ateratzen da. Hirugarren puntua, hiri garbiketarako zerbitzuaren, jasotzearen, hiri hondakinak eramatearen eta Gernika Lumon hondakin industrial utzalak transferitzeko fabrikaren ustiapena kudeatzeko kontratuaren prezio berrikuspena 2020-2021 aldira. Azpen proposamena irakurriko dut. Lehenengoa, Gespa S.A.k hiri garbiketarako zerbitzuaren, jasotzearen, hiri hondakinak eramatearen eta Gernika Lumon hondakin industrial utzalak transferitzeko fabrikaren ustiapena kudeatzeko kontratuaren prezio berrikuspena onartzea ondorengo zehaztazunarekin. Hileroko konpurua izango litzateke errebisatuta 220.606,58 zentimo. Bigarren puntua, erabaki honen berri emotea Gespa S.A.ri eta udal kontuhartzailetzari beharrezko kontabilitate eragiketak egin ditzak. Bueno, 2016-en adjudikizakon Gespari kalien garbiketie, zaborrak batzie eta hondakin industrial utxalak edo banalak kudeatzie. Ako kontratuen laugarren artikuluen esaten da, prezioen berrikuspena egin bidala, amortizazioak eta KPI edo IPCN bilakaerie kontuten hartute. Bueno, horien da, eta aparejadoriek eta kontuhartzaileek baiestatu eta ontzat emonda beuren informietan, eta oin, azken tramiti ez da, osoko bilkurak onartzia izango letxeke. Boskatzera pasatzen gara, aldeko botoak. Hau batez onartzen da. Laugarren puntua. Azkan batzarretik gaur arte emandako dekretuen berri emotea, 572-garrenetik, 654. Estatuzio zer dagoen. Eta boskarren izango litzateke eskaerak eta galderak. Bai. Oine esango dutena edo egingo dutene eskaria edo erregue lotuta daue hain zuzen be, gertu zuzen dekretu horien artean bat dauelako. Orain dela egun batzuk, Europa Parkien hasiberri izeneko jaialdi bat ospatu dalako, eta oso arrakastatxo izan dalako, eta zorionez udalak horretan parte hartu dauelako tiruz laguntzeko. Guk hemen askotan aipatu izan dugu, herrizen ikusten dugula goze bat, egarri bat dauela ekitaldi kulturalak bizitzeko eta izateko. Eta zoritxarrez, oin arte, pandemia egoerak ez duzku aukeran dirik emon, baina ikusten dugu, eta hor daue froga oso polik eta oso garrantzitsu bat, posible dela jendea batzia, segurtasun neurri zorrotzekaz, espazio zabal baten, kalien, eta horre gozatu aldala eta bete gintzan, neu ezin izan nintzen joan, baina joan dizen pertsonak bai izan duztie, oso ondo egon zala.
Eta guk hemen askotan eskatu izan dugu esfortzu bat, eta berriro gatoz esfortzu bat eskatzen. Horrelako ekitaldi bat badakigu uda honetan imposible izango dela, eta ez dela inolaz egin behar, imposible izango dela jaiak beti ezautu izan dugu zen moduen ospatziek. Seguramente eta ospatu be ezin izango dugula egin. Baina horren ordez, nik uste dut badauela behar izan bat horrelako ekitaldi kultural gehiago egin izateko kalien, kasu honetan, albada doainik, eta neurri guztizek aplikatuta. Eta hori eskaera esango litzateke ni badakit justo jokin zuen mentzauz eta zuen zailetik bideratu dizela diru batzuk, diruz laguntzeko, beste batzuk antolatuko da bezan ekitaldietan parte hartzeko. Beti esango dutzun, diru hori gehituen behar dela eta ondi jo bizan behar dela kantidadie, baina horretaz aparte nik uste dut momentu dela eta unea dela, udalak aurre hartun, eta berak finanziatuko dauen gitarau bat txikize handize ertaine danadalakoa emetik eta urteak aur arte bere gaineen hartzea. Esan gure dut, elkartiek bai lagunduta zer ekarri, non egin, eta horrelako gauzak aukeratu formatuak eta partaidetzak eta zeintzuk izango diren, baina nik uste dut pandemia egoera honek jaizek kenduta elkarte horrek euki izan da bezan diru sarrera asko murriztu indabina. Eta gaur egun ez dauz egoeran beste urte batzuetan antolatu edo behintzat erdi antolatu ahal izan dabena antolatzeko. Eta eskaria izango litzateke esfortzu hori egitea bideratzeko diru kantidade bat horrelako, ez dut esaten Europa Parkeko tamainoko gauza bat antolatzeko, baina bai horrelako gauzak antolatu ahal izateko herriko espazio zabal desberdinetan. Eta jak hemen zauz, galdetu ingo dut zuzenien, ia ondo ikusten duzun eta posible ikusten duzun. Eskerrik asko. Ikusten dena da, azkenean, hemen udaletxen dekogun zen partidak edo diruak, banandaldoguz, ez da gitxe, aurre kontu bitan, ez da, gitxenez kultura eta jaietatik datorrena. Alde batetik, kulturetxea badeko bere programazioa, urte osorako, ez da, kulturetxea deko bebai, kontzertuak eta itzen ditu, eta gauza asko, nire ustez, eta zelan ikusten dan, ia astebururo euki badaukaguz ekimen kulturalak, hau da, kulturetxetik hasita. Kulturetxedeko programazio bat, bideratzen dugu hortik eta aurrekontuek, igezkoak eta nipitxot 2018koak eta aurtongoak nahiko bardina dira. Diru gehiago eukita azkenean gauza dira, eta gero ikusi, edo igual esan da zelan egiten den, kuantitatiboak edo kualitatiboak, ez da? Askotan, naiz eta ekimen kultural gehiago euki bizitza kulturala aberasgarriagoa da, batzutan dekoguzen asteburuekaz eta dekoguzen proposamenagaz uste dugu nahiko kalitatezko programazioa daukagula. Kulturetxetik esan da. Gero, pandemia etorri zanetik, egin genduna da jaiek ez egonda, gitxienez elkarte kulturalari euren ekimenak burutzeko edo naiz eta ez burutu ekimen horrek gitxienez ensaioetan eta euren esforzuetan diru laguntzak jarraitu. 2008an holan egin gendun. Eta naiz eta ekimen asko ez egin dugun formatu izen da eurek proposamenak egitea, hau da, ekimenak egiteko euro proposamenak eta diru laguntzak emon. Igez, 2008 garran urtean, egin ziren proposamen guztiak diru laguntzak emon jaken. Batabe esan gelditu diru laguntza barik. Gernikako ekimenak, hau da, kulturetxeko programazioari kanpotik, hau da, naiz eta jaiak ez egon, eukigendun diru laguntza ez jaietarako, naiz eta horton ez dugu nahi esan, proposamen guztiak emon ziren. Hau da, esan gelditu ekimen bat berabez finantziatu barik. Horton egin duguna, bardina da, azkenean dekogun egoerie, bardina da. Hau da, esaten dozun moduen, udaletxiek lideratzen edo lidergo bateko programazio zaterako normalien, hau da, kulturetxek egiten dagoena. Bestaldetik nahi duguna da kokreazio bat, ez da? Eurek elkartiek
nahi badabe ekimen bategin hasi berri dela edo antzekoak egin, eurek proposamena sortu eta udaletxeak lagundu. Hau da, alde batetik lidergoa daukagu kulturetxeko programazioa, behin urte osokoa dalako. Orain egiten ari garena da, izten dugun diru laguntzak ez jaietarako edo ekimen kulturala bideratzeko, antzekoa uste dugulako baitere, batzutan udaletxea izan badala liderra, hau da, lidergoatzak eta kulturetxeko ekimenetan hor badaukagu, eta bestaldetik herri elkarteari edo partikularrei proposamen eginda, holan bideratu. Eta igez badinotxut, ekimen bat berabez esan gelditzu finantziatu barik. Herri ekimenak edo elkarte ekimenak, bat berabez, aurton bide bardina. Eta horrez gain, jai batxordietan esan gendu moduen, beste egoera bat egon ezkero, hau da, jaiek posibleak izango baziren, konpromiso bat egon zan, ikusiko gendun zelan, diru laguntza horrik gehitu. Hau da, jai eitzeko modue egon bazan, dudabarik hori gehitzeko prest egon binen, bai. Baina uste dugu, igezkoa ikusitxe aurton be, holan bideratu aldala. Hau da, herri elkartiek, edo orain zuk esan dozu moduen, hasi berri moduko ekimena, proposatzen badabe, edo proposatzen badabe, hau da, irizpideak ikusitxe, gu prest gauz eta desietan gauz hori eitzeko. Hau da, lidergotza alde batetik bai, baina beste alde batetik uste dugu zerbitzuen kokreazio horretan, bazkenean herri elkartiek edo partikularra baita ere, eure proposatu eta geu lagundu aldan einien. Eta lagundu, eraz berdinetan ez bakarri diruaga, ze hasi berri bat be, konpontzeko da adostuteko behar dugu bihardin asko udaletxekoak, brigadillakoak, municipalak eta barrekoago da. Alde batetik diru laguntza moten dira, baina gero beste alde batetik bebai behar dauzen, behar guztiak, tarimak, azken momentuak estintorak, hortxe gauz, laguntzeko. Hori beste lidergotza mota badala, eta nik uste dut horbe udaletxe egon nire badala. Hau da, gauza batzuk bere ardura sartu eta lideratu, kulturetxeko programazioa nahiko, nik esan aldo, beste herri batzuk ikusitxe bebai, kualitatiboki kalitate askokoa direla, deukogun murrizketagaz, eta beste aldetik herri ekimenak beste taldien lideratuz eta udaletxe lagunduz. Eta horton be, uste dugu lan izango dela, baina txut, igezko laguntza edo ekimen guztia finantziatu zidan. Hau da, diru falta, esateko moduen, esan egon. Ze, ekimen guztiak burutu eta diru laguntzak emon. Esan egon diru faltarik esateko moduen. Ez ziren gelditzu ekimenak finantziatu barik. Eta horton, be bardin, izango dela uste dugu. Eta falta izan ezkero, bideratuko genke ala dolan horrek ekimenak interesgarri badizen Gernika batentzako eta osasun mailako momentua ona badan, segaitxik ez da. Eta horretxetan preste hon ginen. Hau da, batxutan diru gehiago, ezinbestekoa da, baina beste batxutan uste dugu kulturak, hemen udaletxien, korporazioan konpromisoa nahiko nabarmena dela pentsetan do kultura mailan. Eta hori ikusten da, azkenean dekoguzen aurrekontuek 3.000.000 diaz, eta dekogun progresioa jaiek ez egonda, uste dugu nahiko ondo bideratzen dugu zela horrek proposamenak. Osea, ez. Ez tozuela antolatzeko asmorik izan gure dut. 20.000 euroko aurrekontu horrekaz ez tozu montatzen Europa Parkeko ekitaldi moduko bat, edo diru laguntza 2.500 euroko izan da. Horregaz, nik ezin dut ekarri Fermin Muguruza ona. Esan gure dut, nik planteatzen badut eta adibide bat ipiniko dut, eta da estratosferikoa. Urbietan Fermin Muguruza ekartzia iraileko arratzalde baten. 500 pertsonentzako distantzia gordetako sarrera. Hori posible ikusten du Gernika Lumoko kultur arloak? Eske, udaletxe batek nire ustez eta gure taldeko ustez da zerbitzuak emotea, zerbitzu honak. Fermin Muguruza ekartiona 20.000 euro pageta 500 pertsonantzako nik ez dut uste zerbitzu bat da nik. Hau da, alde batetik guk eman behar duguna 10 zerbitzuak. Zemat eta herritar gehiagontzako hobeto jai batzuk
hori deko azkenean zerbitzuak emoten duzu, jaia bihurtu dira zerbitzu bat. Orduan, zerbitzuak eman bordozuz, zemat eta herritar gehientzako. 500 pertsonantako kontzertu bat, eta gainera jakin barik gehienak gernikarrak izango badian, hori dirue, azkenien taiuz behitxubiko da, ia hori zerbitzu bat badan, eta hori zerbitzua beharrezkoa badan, eta hori dirua horra bideratzen badan, zertan ez dugu bideratzen, ez da? Azkenean, nire dinoten da, olako hasiberri proiektu batekin, gu bat gatozela, eta ez da bakarrik udaletxa sartun, aldundia beha finantziatu da, hau da, herritarrek beha finantziatu dabe, eta gero, sarrera batzuk obren jabe. Hau da, eginda aman komunien olako zerbitzu bat emon, 500 pertsonantzako, baina guk, hemen, dinot, gure taldien, 500 pertsonantzako, 30.000 euro gaztetie holan dauenien gauzie, nik behin ez dut ikuste. Zein da limitea? Zein da limitea? Ze ekitaldi, zenbat diru ipintzeko prez hauzie? Dino, kaldera zuzena da, zen ikuste dutena da, urtia joango dala, guk ikusten duguna da, urtia joango dala. Eta beste herrietan ikusten duguna, Bermion ikusten duguna, Zornotzan ikusten duguna, hau da, programazio kultural berezi bat dago, jaiak ez egoteari erantzuteko, ez dala Gerniken egongo. Ze, karo, 20.000 euroko diru laguntza horrek, direzuk esan duzun moduan, herriko kultura taldiek urtero egiten da bezan ekimenak eiteko. Baina horretaz gain, askoz be eskaintza kultural handiago egoten da Gerniken. Eta nik esan dut Fermin Muguruza, baina esan aldut, ez dakit, aberek, ez dakit zenbako horratuko dauen aberek, baina askoz be igual 1.500. Baina ez dut esaten hori, dinot, ia finantziazio osoa ekimen konkretu batzuetan bere gain hartzeko prest dauen udala. Hori da galdera zehatza, finantziazio osoa hartzeko prest dauen. Baina, segun zetan, hau da, nik esaten dutena da, eta ez die 20.000 euro, diez, 85.000 euro, ekimen kulturala bideratzeko, hau da, jaietatik, ez jaietatik hartu dugun dirutza, orain ekimen kulturalat egiteko, 2019koa edo 2018koa nahiko bardina da, hau da, herri elkarte kulturala emoten jaken dirue, nahiko bardine da. Kendudan diru bakarra, izen da, osasun egoera dalata ezin diren ein kontzertuek eta jateko, hau da, herri baskari eta barrekoa. Bestea, diru antxe-antxekoa edo bardina dago. Orduan, ez da kendu kultura ekimenetik ezebez. Eta gero konparazio hori, Bermiogaz eta Bestiegaz, beti dinote moduan da, ekarri datu zehatza. Ze orain be, osasun egoera dalata, bazkenean, ekimen asko herri horretan eta bailekitu baten, bazkenean berta bera jauzi, hemen begertatu aldala. Hau da, zer da asko da zer da gitxi. Eta zer da kantitatea ona kulturalako eta kalitatea. Ez nire da, dirua nahiko bardina da eta gehiago motea. Batxutan ondo egon alda, diru gehiagoz gauza gehiago aldozu edo gauzako hobeago egin aldozu. Hau da, kultura ekimen hobiagoak, talde hobiagoak ekarri, edo bestera baten emon gauza, bai, horretxetan bagabiz. Ze kantitateagaz ibiltzen bagara, batxutan eukialdozu oso programa zabala edo datua, baina oso pertsona gitzentzako, hau da, zerbitzu gitxi, edo kalitatezko zerbitzuak eta kalitateko kontzertuak. Dinotena da, azkenean, herri elkarteri emoten jaken dirua kulturarako 2018, 2019, 2020 eta 21, antxe-antxekoa dela, kendu egindana da, osasun egoera dalata, ezin izango emon, txosnak edo kontzertuak eta barrekoa. Hori kendu egin da. Eta besterik ez da kendu. Hori, bazkenean, ezin da berriro ekarri, bazkenean horrek ekimenak ez diezelako bengo. Baina 500 pertsoneko izan da, Bilbao jauna. Azkenean horrek zerbitzuak udaletxe batek ezin jogula gazteu, zema koste da horre. 35.000 euro, hortik. 35.000 euro gauza asko inaldia, 500 pertsona
boster pertsona baina asko gehiagontzako, eta guamen gauz zerbitzuak emoteko zemat eta herritar gehiagontzako. Anima egiten zaitu, bostu pertsonentzako ekimenak. Hori esan nire galdera, animatzie, nire erregua, animatzie bostun pertsonentzako ekimen horrek aurrera batia. Bueno, ni horre noi esartzen, amaitzeko esan, ni ados nahuela jokinen planteamentu ez. Egoera berezizia da, ikusten dugu zelan gauzen, positiboak orantza doiez, Gerniken da beste leku batzuetan, igezkurti esan espeziala da esan jairikein, eurton bez, horregaitzi, eta guk bururik ez dure galduko, guk buruek galtzen eskoiez. Beste batzuk etxen debez, beste batzuk egingo dube euren gestinioa ere nahi deuena. Nik uste dut oferta hona dauela, kulturetxetik, aldan neurrizen lagundu itzen da, lehengoan festival horretan Europako Parkien lagundu da, baina guk buru ez du galduko esaten Fermin Muguruza etortzizela, ordainduko txako eta 1.000 euro, 5 persona joateko ara. Gu beste batzuk gendizela hori, gu nahi badue, guk ez, gu beste gestinio mota bat egingo dugu, apurtxo zabala bat arantzako, da 5 persona antzako, 30.000 euro gaztetan, esko da zela, eske ez oin, ez datorn urtimez. Hori argi geratu dizela. Oin, kultura mailan, lehenguan ukin gendun, osoko bilkura, da ze diru udaletze honek imintzen duen eurton, badakigu, ze infrastruktura kulturakoak kultura dire. Eta gero, festivalak eta horrek eusepe bai. Baina, momentu honetan, egon bidugu, konpiz de plomo, ez daten dana. Ze, dana positiboa, gora eta gora badoie, eta horregauz gorrizien sartun de atzorik, bai bilbiu, igezko moduen. Suabe, kontuz, eta ondo kontroletan. Da dirue ondo gaztetan. Ez 5 personantzako 30.000 euro gaztetan. Hori ez dugu. Bueno, neke geuse pare bat. Bueno, bat da, bat emaio gizien du berba, Kanposantuko kapiliena. Ze, garo, ja, bi edo hiru talde, andrak, geratu dozte galien, esan dozte, zeitzen duzu kapile, ez duzu zabalduko gizau Kanposantukoa, eta hori. Batek gana esan doztan, nik Domosantuetan erresarri arrezten abenan, da uno akabuk urtietan, igez pandemia gaitxi, eurek urtien bezan egon, eta hori. Nik gaur egon azuk usten, ni baino gizia honen ganien engoleke ibal berba, oinarrien Alberto Gonzan, horren ganien. Da horrek kapile deko histori bat, behan historia deko. Dekoz, 3 eta 6 metro karratu, eta bakizuen txine, Elizatan da, jentie enterra bitzen zen. Kusti dita. Enterramentu batzuk guztien die, leku askotan. Bueno, digo que la gente está preguntando por la capilla, que a ver si no se va a abrir más, sí se va a abrir la capilla, se están ultimando los trabajos, tiene una historia, digo que Alberto conocía en principio, porque él estuvo encima mucho tiempo ahí, ¿no? Con ese tema. Que había unos enterramientos, como se hace en muchos sitios, en muchos pueblos, en la iglesia y en las ermitas hay enterramientos debajo, pues ahí también había. Luego había un horno crematorio, un quemador dentro, y con las vibraciones, cuando se ponías en marcha, barraca la se agrietó el edificio. Y entonces, por precaución, por riesgo, se cerró, para que no ocurriera ninguna desgracia. El crematorio se ha quitado, aparte sabéis que el crematorio pues tiene sus humos, sus cosas, está ya gente de una zona próxima a una zona residencial y hablamos, Alberto y nosotros, el equipo, y dijimos esto vamos a quitar. Ya está retirado el crematorio, se hizo la cimentación nueva, pilotaje, eta oinen dire, horma barrutik barzek, se han hecho las paredes nuevas por dentro, esas grietas se ha restaurado, se ha puesto en condiciones, la cubierta también. Ahora falta hacer solamente el suelo. Creo que la obra civil, la obra de lo que es del edificio, pues a mediados de septiembre, porque ahora viene la época vacacional y están los de la brigada trabajando y tal, pues como para el 15 de septiembre puede estar terminada. Pero, dentro hay un Cristo
que no sabemos de cuándo data, de qué año, pero es que tiene 1,80 de ancho por más de 3,50 de alto. Y entonces está un poco deteriorado. Entonces, hablamos el otro día de que habría que restaurar, no sabemos qué antigüedad tiene, no hemos encontrado datos, no sé si encontraremos en los archivos si queda algo, porque los archivos se quemaron en su momento. Y bueno, y también hay que restaurar el Cristo ese, que es grande, buen tamaño, 1,80 de ancho por 3,50 de alto, ¿no? Y que bueno, que urrengo damos santuetan, que el día de todos los santos, que se podrá, el que quiere rezar el rosario, esas cosas, pues yo creo que estará en perfectas condiciones y con seguridad para poder entrar. Bueno, luego también hemos hablado del Paseo de los Tilos. Esta semana se termina aproximadamente el 60% del paseo, está quedando muy bien, desde Landaverde hasta superar la casa de Leguineche. Claro, nos hemos encontrado con que el suelo no tenía base, y entonces había que poner mallazo, hormigón, 10 centímetros, entonces hemos tardado un poco más en hacer. Pero ese tramo van a terminar esta semana, o sea que este mes va a poder estar abierto al público. Y luego empezar con el otro tramo, que es desde ahí, desde al lado de la casa de Leguineche hasta el instituto, que queda el 40% aproximadamente por hacer. Bueno, luego también deciros que el día 6, martes, pues estuve en el edificio de Naciones Unidas, pues Enrique Barón, que fue ministro y fue presidente del Parlamento Europeo, es canciller de UPAD, de la universidad, y era marido de Sofía Goiriena Gandarias, que el nombre artístico, porque se dedicaba a la pintura, era Sofía Gandarias, nacida en Guernica, y él pues mostró interés en que yo asistiera al acto. Era el primer acto público que se hacía desde que se inició la pandemia el año pasado. Y sabéis que esa obra de Sofía Gandarias o Irina Gandarias, donó al Ayuntamiento de Guernica, cuando Eduardo Vallejo era alcalde, en el año 1999, era un tríptico que estuvo expuesto en el Museo de la Paz. Y luego luego ya cuando el museo fue fundación a partir del 2002, luego estuvo retirado, porque decidieron quien gestionaba entonces que se retirara. Hace 4 años estuvo expuesto en la Casa de Cultura, el tríptico, y luego ese tríptico, Sofía Gandarias murió en el año, creo que 2016, ¿no? Y ese tríptico luego ha viajado. Ha estado en Roma, ha estado en Asís y en algún otro sitio de Italia, en Santo Domingo de Silos también. Y entonces ahora pidieron hacer un convenio para que dentro del tríptico uno de los bocetos, que es Paloma ensangrentada, estuviera expuesto durante 10 años en la biblioteca del edificio de Naciones Unidas. Y entonces ese es el motivo por el cual fui allí, por ser alcalde de Guernica y presidente del Museo de la Paz. Pero allí estaba Enrique Barón, que es canciller de esa universidad, estaba el rector de esa universidad, Paz. Naciones Unidas, los temas de paz, derechos humanos, los gestiona con esa universidad, con base en Costa Rica, capital San José. Y tanto el rector como Enrique Barón, después en ese mismo acto me dijeron que ellos tenían mucho interés en que Guernica participara en temas que ellos están gestionando, dando posgrados y másters en temas de paz y derechos humanos. Y entonces hemos quedado en que a partir del mes de septiembre, porque ahora ellos ya tenían una agenda muy complicada, ¿no? Una agenda muy ocupada, que íbamos a hablar para tener esas relaciones y poder colaborar el pueblo de Guernica a través del museo o del ayuntamiento, o veríamos la fórmula, en esos másters y en esos posgrados que están haciendo a través de la Universidad de Costa Rica. Y bueno, pues fue gratificante que dijeran que tenían ese interés en que Guernica estuviera presente allí, ¿no? En el edificio de Naciones Unidas y colaborando con ellos.
Bueno, y luego aparte de eso, pues ya que hemos hablado un poco de la pandemia ahora, pues cuántas veces hemos hablado ya en este salón de plenos durante más de un año, o casi un año, ¿no? Por lo menos, del tema de los positivos y no positivos. Y entonces, claro, estás siempre pendiente de mirar la prensa, a ver cómo están las cosas, no solamente en tu pueblo, también en otros pueblos colindantes, o en Bilbao, y por supuesto en el nuestro, ¿no? Y bueno, ya veis que todos los pueblos importantes, mayores de 5.000 habitantes, Marquina, creo que Ondarroa también, no sé, estoy seguro, Lequeitio, Bermeo, Bilbao, la capital, Guernica, pues todos estamos otra vez en rojos, ¿no? Bueno, pues yo hay que hacer un llamamiento o decir que hay que hacer caso a las recomendaciones de Osakidetza, todos, los jóvenes y no tan jóvenes, todos, y los mayores también. Hombre, sabemos que hay muchos mayores, mucha persona mayor, la mayoría está vacunada, hay algunos que no, por miedo posiblemente, y porque tienen algunas patologías. Yo les diría que estuvieran con su médico de cabecera y él les dirá que si es conveniente o no que hagan caso a su médico, porque si no les conviene les dirá que no cojan, que no tomen la vacuna, y si no les afecta en nada les dirán que tome, que sería bueno para que nadie les contagie y tengan problemas, ¿no? Y a los jóvenes, pues decirles, hombre, que sí, que ellos, yo sé que tienen que tomarse su cerveza, su calimocho o su cubata, que sigan haciendo eso, pero que tengan todas las precauciones y que hagan caso a las recomendaciones que hace Osakidetza. Y voy a contar una cosa curiosa. Este domingo son 3 semanas. Me encontré con una familia de Bilbao, aquí en Guernica, y no sé si era su hija o su sobrina, eso no estoy seguro, una chica joven, entre 20 y 25 años, había tenido el COVID y le había dejado secuelas. Y le estaban haciendo un seguimiento médico, dijo, en una universidad de Navarra, que posiblemente en 3 meses estará bien, o en 6, y si es antes mejor. Pero decirles a los jóvenes que también a ellos les puede afectar, ¿eh? Y que tomen ese cubata, que tomen ese calimocho, esa cerveza, que estén con los amigos, pero que hagan caso a esas recomendaciones por el bien de ellos primero, por su salud y por el bien de todos, ¿no? Da beste vez. Bueno, ba, hemen amaitxute txiku, ba, ude hona paseu, da, ba, ikuskora.